Berez, historian nik du laburruk bildu daitekela esaldi baten, eta gazte batek ilargiaren alde batean gerretara jolastuz divertitzen da gazte bat, eta ilargiaren beste aldean aldiz, beste gazte batek jolas egin behar du gerra ahazteko. Ilargiaren alde honetan lurra lehertzen hasi da amona. Krak, krak! Eguzkia eskutatu aurretik hasi dira estandak. Eta korri egin dut amona, zuk egun hartan bezala. Gazte batek behar du beste gazte hori berarekin jolasteko, hori da gogoan daukana gainera, txikitan umetan amona kontatu zion historio bat medio dela. Eta amonak esaten zion lagunak direla altxorrik preziatuena eta zaintzeko. Gertatzen zaiona da, gazte honek ikusten duena dela, ba, kosta egiten zaiola lagunak egitea. Zergatik, ba, bestaldean, marraren bestaldean dagoen lagun horrek nahiko daukalako lagun virtualekin, bere joku teknologikoekin nahikoa dauka dibertitzeko, eta zenbat eta etxai gehiago hil, ba, askoz ere dibertigarriagoa da jokua, ez? Berez guk jolastu duguna da marrarekin, marrak batu egiten dute, marrak banandu egiten dute, lotu, askatu, dantzatu, edo zer gauza egin liteke marrakin, baina gu jarri ditugu bi gazte esanatokian eta beraien erdian marra batago. Eta marra horrek ez die usten bata bestearen gana iristen. Pixka bat, nineu nire etxean ere irumeekin neukan konflikto baten ondorioa, ez? Ba, joku teknologikoa bai, joku teknologikoak ezen neurritan guzti hori, ez? Eta ba, pentsatzen dut familia askok konflikto hori izango duela edo pasa duela, ez? Eta ba, modu batera, pentsatu dut nire umei erakutsi behar diet, beste modu batera zergatik daukadan konfliktoa unik eta zergatik erakutsi nahi diedan, ba, bueno, ba, kontu uki behar dela olako joku batzuekin, ez? Eta orduan iruditu zitzaidan polita, ba, historia bat sortzea eszenatokirako, ba, beste bide bat zelako jorratzeko, ba, hor, barren-barrenean neukan arrari erantzuteko, ez? Arantxari komentatu nion beste behin, baina oraingoan bai buruan neukan, eta betidanik izan du gogoa, ez, ba, dantzakin lotutako zerbait egitea. Modu batean ere pasioetako bat dantza izan da, umetatik, eta zerbait egin nahi nuen umeentzat, bizuala, eta bueno, ba, Arantzak esan zean dori nola egiten da, ez. Eta bueno, kasu honetan testuak gehiago dira lagungarriak, ez da testurun ikuskizun bat, ikuskizuna zeharo bizuala da, multidisziplinarra, non antzerkia, zirkoa eta dantza elkartzen diren, bat egiteko eta historia bera kontatzeko, modu ezberdinetatik, baina historia bera kontatzen dute. Nire pertsonaiak islatzen du, bi pertsonaia hauetan, ba, imaginazioaren alde egiten duen hori, ez, personajea temporalagoa da, garai bateko jolasak eta imaginario hori aldarrikatzen du gehiago gaur egungo irudiaren gizarte honen aurrean, ez? Eta bueno, ba, hor dabil beti ere borrokan bere lagunarekin jolastu nahi izateko, lortzen duen, baina lagun hortxe daukagun oro, ba, bere makinitarekin buru belarri sartuta, ez? Eta agurtzen irlen esan bezala, nire pertsonaiari ba, gudak edo gerrak beldurra ematen dio, bizipenak izan dituelako, beretzako errealitatea dalako eta ez jolas bat, horregatik garatua dagoa dauka irudimena eta saiatzen da beste lagun hori ere bere mundu ontara ekartzen hori une oro, ez? Eta ikusten dugu saiakera hori, ikusten dugu bere imaginazio guzti hori, bai bere amonarekiko duen erlazioa baita ere, ez, afektibo alde hori, ez, afektuen alde hori,
ilargiarekin daukan erlazioa, nola Mona eta ilargia azkenan bat eginda ere badauden, ez? Eta bueno, ba hortxe dabil. Nik ez dut nire burua ikusten ikuskizun honetan pertsonai bat bezala. Osa, nik ageraldi ezberdinak dauzkate eszenatokian, baina beti izaki modura. Osa, izakiak naiz, pertsonai bezala naiz ikusten. Eta arduan, nik uste jartzen dudala, ikuskizunari jartzen dudala alde magikoa, fantasiazko aldea, alde etereoa, aereoa, eta zirkoaren tresnen bitartez, ilusio edo imagen guzti horiek lortzen dira. Lurrean ez dauden gauzak beti etereagoak dira edo aereoagoak eta hori laguntzen dio igual ikuskizunari alde poetikoak sartzen eta nolakoa. Mugimendua da gure oinarria une oro egia esan, ze testua ofean dihoa, orduan gutzako beti da oinarria, bai intentzioak lantzeko orduan, bai oin bezala, eta ubikatzen zaitu ez, baina azkenean, klaro, gutzako hori nire aletikan hori lan handia izan da, zeren nio dituago nago testorekin lan egitera, eta ez dena da gorputzarekin esan behar dezu ez, panpinarekin lan egiten dezunean bezala, pentsatu behar dezu, eta ideia, eta publikoa, eta klaro, beste lenguai baten sartzen zara, pantomimaren lenguajean, dana handi egitearenan, eta hasia baten ez dezu aurkitzen zure burua bertan, eta gero ja bazoaz ez? Orduan hori izan da prozesua, batez ere hor sartzen joatea, historian sartzen, eta bueno, gaur arte. Nire bitzan egin ditutela dantzako ikastaroa, baina enaiz inoiz dantzaria sentitu, eta hauen ondoan lagundu naute pixka dantzaria sentitzen, bai. Pertsonalki gertatu zitzaidan, hasieran nire beste ikuskizun batekin nengola, eta pixkat larritu nintzen, hasieran igual ezin nuela bi gauzekin batera, baina beraien laguntza ze eta beraien sentimendu ez lagunduta iritsi ginen azkenean holako prozesua egitera. Eta hori, improvisazioaren bitartez zenez asko horrek askatasuna ematen dizu. Bakizu berduan, ez dago patroi bat eginda, sortu egin behar da patroi hori, orduan horrek akrobata bezala edo interprete bezala egoak ematen dizkizu. Orduan oso gustosoa da, ez zeukitzea gauza finko bat, baizik eta egitea. Nik kanpotik ikusi nuenean, asko genekien zera gilinen izan. Kanpotik ikusi nuenean ikusi nuen magia guztia eta zeren hasieran zugandik sentitzen dituzu gauzak, baina gero lan osoa kanpotik ikusterakoan ikusiko duzuen dela. Uste dut bihotzara iristen dela momentu askotan eta gero bizualki oso lortuta daude efektu edo sentsazioak. Ez da oizkoa ez dara, ia emakume zinguratuta indegun prozesua izan dela, eta komentatu izan dugu, hori asko eskertzen dela, tarteka gertatzea, ze bai, hor badago zehozer alako ekipo politia indegula, eta nabaria izan dela, eta nik hori asko eskertu dut baitare. Eta erronka badago, orduan zure buru ere motibatzen da, ez? Ez da erreixa izan, aurkitu behar dituzu zure bideak, eta orduan, netzako hori bada imprescindible baitare, lan batetan.